Kaixo, hauxe duzue azken unitatea, ikastaroa amaitzear dago, 15. unitateari ekingo diozue, eta noski, unitatearen helburua, aurrera begira duzuen erronka nagusia, azterketaren ahozko proba, alegia. Aholku bat, lehenik eta behin, naiz eta oraindik ez diren ezagutzen, edo ez ditugun ezagutzen, idatzizko azterketaren emaitzak, ez itxaron, berandu emango bai dituzte, eta ordurako ez duzue margen handirik eukiko, ahozkoa behar bezala prestatzeko. Beraz, eta kontrakoa jakin arte, hala bada noski, denek gainditu duzue idatzizkoa, eta alde horretatik gogoekinekin 15. unitate honi. 15. unitate honek, noski, azterketaren atalak, bi atal nagusiak lantzeko aukera emango dizue, alde batetik azalpena, eta beste alde batetik elkarrizketa. Eta 3. atal nagusi bat edukiko du, gainera sarreran, unitatearen sarreran, eta atal horretan saiatuko gara zuen burua kokatzeko tresnak luzatzen. Bai, alde batetik aurreikuspenak egiten, aztertzaile baten larruan jartzen, zer hartzen duten kontuan jakin, beste ikasle batzuk egin dutena aztertu, gutxi gora bera hoxe izango da, lehen atalaren mamia. Bigarrenean azalpenari helduko diogu, eta hoxe 5 gai proposatuko dizkizuegu zuen azalpenak jorratzeko, tresna, orain arte erabilez dugun tresna baten bidez, Babelium izeneko tresnaren bidez landuko ditugu, jorratuko ditugu, uste dugu askoz ere eraginkorrago izango dela zuen grabaketa burutzeko tresna hori, orain arte erabilitakoak baino, eta gainera denboraren kontzientzia hobea aukiko duzuela tresna horrekin, bai? Ez da oso komplexua, gai bakoitzarekin batera dituzu azalpen guztiak nola erabili tresna berri hau, bai? Eta, ondoren, elkarrizketari ekingo diogu, elkarrizketa noski, imaginatzen duzuenez, mintzasaiotan landuko dugu, baina hala eta guztiz ere, aurre ikusten ditugu 3 mintzasaio, beraz, 3 mintzasaioetako gai ez gain, beste pare bat proposatzen dizkizuegu, zuek, zuen kabuz, geratu, elkarrekin geratu, Skype bidez edo olako tresnaren baten bidez, eta, jorratu nahi badituzu elkarrezketa horiek. Beraz, berez, hobesateko, bai azalpenerako gaiak eta baita ere elkarrezketareko gaiak, denak aurreko azterketetan erabilitakoak dira. Orduan, uste dugu oso erabilgarriak gertatuko zaizkizuela burua ondo kokatzeko eta ondo probatzeko, bai? Eta azkenik, badago 4. atal bat, lehen ahaztu zaidanea aipatzea, baina guretzat oso garrantzitsua dena, eta alegia, zuen iritzia jaso nahi dugu ikastaroaren gainean. Naiz eta hori, gero borobilduko duzuen tutorearekin eta beste tresna batzukin, baina hemen azken unitate honetan galdetegi bat duzue, eta benetan estimatuko dizuegu zuen iritzia ematea ikastaroaren gainean. Zintzo eta inongo mugari gabe. Bota, zuek uste duzuena, ze horrek hobetzen, ikastaro hobetzen, gure jarduna hobetzen lagunduko digu. Espero dugu hala egitea, eta hoxe, espero dugu azterketarekin munduko zorte guztia jasotzea, eta noski, ahozkoari ere gogoz ekitea. Zorte on, eta beste bat arte. Aio!